Sugar Beats, Irati, Random, The Kites, Twin Melody, Isasiko Ama. Baldakizue zer gertatuko den? Pasaden astean, talde baten izena izan nuen hemen barruan, eta ura kanporatua izan zen. Eta gaurkoan, 2 sobrekin nator. Baina lasai. Hemen dauden 2 taldeen izenak ez dira kanporatuak izango. Salbatuak izango dira. Nire ikusterakoan 2 sobrekin, pentsatu agian 2 talde zijoaztela kalera eta hori izan da momentu zaila. Salbatzen diren 2 talde horien izena oraintxe esango dut, oraintxe ikusiko dugu zer dago sobre hauen barruan. Eta talde horiek ez dira sartuko berrize estenatokira gure epaien erabakia jakiteko. Hemen geldituko dira nirekin, salbu, lasai, eta beste lauak sartuko dira jakiteko nor izango den, zein izango den kanporatua gaurkoan. Hasten gara lehenengoarekin? Jakin ezagun ba, zein izango den gure gaurko saio honetan lehenengo talde salbatua. Eta salbatzen den lehenengo taldea Twin Melody! Twin Melody osonak, eske hori ikustean ja esaten duzu, jo, geu zer egiten dugu hemen, osea... Twin Melody taldea bakarrik 2 pertsona dira eta hori ez da banda bat. Beno, guazen orain, hurrengo sobrerekin, hurrengo taldearekin. Nor izango da salbatua? Guazen horretara. Eta salbatuko den hurrengo taldea eta beraz kanporaketetatik kanpo geldituko dena The Kites taldea da. The Kites izan da gaurko sorpresi guretzako. Jo, subidoia izan da, ze ez duzu espero. The Kites eta Twin Melody salbatzea erabaki dugu. The Kites harritu gaituzelako pilo bat, oso ongi egin dutelako, eta batez ere eman dutelako evoluzioarengatik, izan da pasada bat. Eta Twin Melody ikuskizuna berdina oso nahi zen delako, eta ia bordatu egin dutelako.